Gaur gainera, San Prudentzio bezpera da. Araban, barraskiloak eta zizak falta ezin diren eguna, ala jaina. Menuaren bila atera gara gainera. Perretxikolari batekin joan gara ziza preziatuen bila eta bidean barraskilo aztegi bat bisitatu dugu. Rafa Otxoa de Azpuruk 50 urte baino gehiago daramatza perretxikoak biltzen. Zaletasun honekin kasualitatez hasi zen. Perretxikoak non dauden ongi gordetzen den sekretua da, eta 50 urte hauetan eskutuan mantentzeko teknika ezberdinak garatu ditu. Jendea Zuzalarretik hurbil dabilela ikustean urrundu egiten naiz. Horregatik, lekura hurbildu baino lehen atzetik inorez duela konprobatzeko ingurutik bueltatxo batzuk egitea nahiago du. Eskuan beti daramal makilaz baliatzen da belarrandiak eta zaziak arakatzeko, eta urtero bezala, hortxe daude. Aspalditik ezagutzen du Rafak ziza larre hau, baina aurten euria egiten ez duen bitartean ziza gutxiago bilduko dituztela iragarri du. Aurten behar duen garaian euririk egiten ezpadu dauden zizak sikatu egingo dira eta gainera ez dia berriak aterako. Egunotan, Arabako mendiak perretxikoak oso gustuko dituzten herritarrez betetzen dira. San Prudentzio bezperan perretxikoak bakarrik ez. Barraskiloak ere oso jaki preziatua dira. Jon Otxoa de Eribek eta Rodolfo Larrazabalek ongi ezagutzen dute barraskiloen mundua. 3 urte pasa dira barraskilo aztegi hau martxan jarri zutenetik. Afari batean bururatu zitzaigun, 4 lagun elkartu eta... Araban gaudenez, barraskiloekin probatzea autu zitzaigun. Aztegiko barraskiloen zaporea ezberdina da. Haragia askoz zuriagoa da, ez da bestea bezain garratza eta gainera biguinagoa da. San Prudentzion, Foronda, Lubinao eta Jugoko aztegien produkzioa agortuko dute. Barraskiloak eta perretxikoak. Arabako zaporea.